Ezkerranitzako horrezako bat ere zelantzarik, autodeterminazio eskubidea aitortzaren aldeko apostua ingo dugu, eta berau egikaritzeko apostuare bai. Kerekusko dugu zer nolako galdera egiten diren, zer nolako aukera eta oden, eta hor geuk bueno, egingo dugun apostua da atxikipen azkeko federalan, federalismoaren aldekoa, baina ezinbestekoa iruditzen zaigu, bueno, ariketa demokratiko den hori egikaritegu ahal izatea, ba, bueno, ba, beste arazorik gabe Kanadan gertatzen den bezala.